Tako torneoko irudiak ikusi ondoren zuzeneko emankizuna ikusi ahal izango duzue Donostiako pelotalekutik. Goikoetxea eta Hernández, Ormaetxea eta López izango dira, baina aurrez joan den igandean Mutrikuko finaleko irudi batzuk ikusiko ditugu. Herri txikia da, pelotaleku ere handia ez, baina zaletasun ikaragarria Felix hor irudietan ikusten dugun moduan. Ba, bai, gente pillo bajo san, partido, bueno, sobre todo batez be lehenengo partido oso kompetitu urte ban, da gusto la gente gatu san. Finala pizka pa petzete ban eskua izango zela, baina bueno, azkenin Ormaetxea eta Irastorzak euren legi erakutsi dena fronto horretan da niko erretzi gasi ben. Baina oso gustora gentia oso gustora gatu san da hoxea balitzuki. Iruaiz pelotalekua, bertako eskola oso ondo ari da lanean azkeneko urteetan, izan ere Felix, hemen bertan Donostiako Carmelo Balda pelotalekuan aurten herriarteko txapeldun izan da Mutriku, finalean Gasteiz menderatuta eta aurrez Markina kanpoan utzita, 45 bat aur uste dut dituztela bertan eta aspaldiko urteetan ondo ari dira. Ba, bai, ikusten da lanak ondo itxin hauzela, bai goxarri eta klubak eta ikusten da, azkenin resulta getorri txendi. Ja, honen txapeket irazi dago eta beste urtietako ja, euren gogu ikuiko daue barrido jokatzeko eta irazteko. Ormaetxearen txokoan utzitako deja horrek eman zion amaiera neurketari garaipena Ormaetxeak eta Irastorzak lortu zuten Mutrikun. Hortxe duzue, sari banaketa, lehen dabizi txapeldun ordeak, Goikoetxea eta Urtasun pelotaleku bitxia daura, laburragoa eta behar bada esan genezake, Felix, hobeto egokitu zirela aurkariak bi hauek baino. Ba, bai, zera Irastorzak horre eskuminaz da mina hondutxe iban, da gero Ormaetxeak oportunitate danak aprobetxauan, tantu bitxeko, eta besti pa ezin jokun sartu hain asko, ze zimen jokuken du eze Ormaetxea eze Irastorzak eta azkenien ba, erretza, pendiku pentsan du, minio erretza irazi ben. Jente asko pentsatu ben Goikoetxea irazi gola, eta azken nima bestik aurri hartu ben, da erretza irazi ben. Eta López, finalean sartu ezinik gelditu zen, Markinan berak irabazi zuen, Donibane Loizunen ere bai, Donostiako finalerako ere sailkatu da, baina Mutrikun gelditu zen kanpoan, baina orduan Forondarekin aritu zen eta Arantza ateratzeko aukera gaur hemen izango dute. Biek bikote osatuta txartela lortu baitzuten Donostiako torneoko finala jokatzeko. Festa handia, lehengo igandean, lehengo larun bat gauean Mutrikuko Miruaitz pelotalekuan antolatu zutena eta txapeldun izan ziren pilotariak, bigarrenak, hirugarrenak eta laugarrenak, denak Mutrikutik Donostiara, bikote batzuk aldaketa, baina pelotari handiakan eta pelotari handiak hemen. Hortxe dira gaurko finalean parte hartuko duten lau protagonistak: Goikoetxea, Hernández, Foronda eta López. Eta jaialdi hasi baino ordu bete lehenago, Felix, makina bat argazki atera dizkiote hemen Iñaki Osa Goikoetxeari, izan ere iragarki ospetsu bat egin zuen Loue Etxekoa eta arrezkero espero ezkenuen komunikabideetan. Gaur adibidez El Mundoko argazkilari bat etorri da. Bai, bai, denbora asko prestatu du argazkiak egiteko, argiak eta behar bezala atontzen, eta ospetsu egin zaigu mutil hau zestari esker, baina ez zestagatik bakarrik. Bai. Bueno, zestela ditzako, kirola ditzako oso hona da, ez da, olako produktu bat ikusti mundu osun saltzen dana, Loewe eta gero aparte ba beste batzupe interesetik horre zerien, ez da, daia, ba, suerte berak eta horta mundun pixka zabaltzen dana kirola, deme zabaltu ezagoa, baina ostabe berri do ikusten dana kiropolita. Eta beste datu aipagarri bat, gaur hemen Donostian jende asko dela armailetan eta giro bikaina izango dugula torneoko finala ikusteko. Bai, niko jente, bastante jente
urratu da ikusta txapelketa hau, da, ba, bueno, postikoteko modun da, bai pelota lehizien eta bai gube. Pena izan da, aurreneko partidua jokatzen ari zitenean, Beaskoetxeak min hartu baitu. Oso lehia polita izan dute Diegok eta Ormatxak aurreko kuadroetan. Ea jarraipena izaten duen orain, bigarrenean Goikoetxea. Eta Foronda izango ditugu aurrean eta atzean berriz. Hernández eta López. Eta Gernikan, Residencia Kalzaren aldeko jaialdi hartan Felix bikote osatu zuten Goikoetxeak eta Hernándezek. Eta ura ikusita, pentsatu genuen, nortzuren kontra galduko ote dute, ba, geroztik uste dut galdu zutela partiduren batez. Ba, bai. Markina. Markina bertan, bai. Markina bertan, bai. Bai, Ormatxia eta Lópezen elka, galdu ben. Bueno, hiru txapelketa horretan Goikoetxea bera, hiruretan finala llegado da, eta ia, bera peniko dago txapelketa bat hiru hasi hamen hirurek jokatu dagoenak. Hiruretan finala llegeti, ba, ez da hartza. Iker Foronda, Gasteizko aurrelaria, eta atzelaria berriz, Imanol López, lehengoan Felix, Donibane Loizunen, bikote osatu zuten Goikoetxeak eta Lópezek irabazi egin zuten eta datorren astean oker ezpanago azken partidua Ameriketara itzuli baino lehen datorren ostiralean abuztuaren lehenengo egunean berriro elkarrekin jarri dituzte torneoan eta finalera iritsi da. Zuri zer iruditzen zaizu aurrelari honena eta atzelari honena teorian biak elkarrekin jartzea? Nik ez zazte bitzatzen ondo, nik espalde izan egan betzat. Ipini bidana da pizkat kompetidu, ezta beti izena hortasik, ezta atzelari honena, aurrelari, bueno, ez zate eskazena, baina, bueno, maia baten, ba, igole ranki bat etxingo zule lehenengo lau, o zei, o zazpi, ba, zazpi garna. Hon jogatu bi honenak, zazpi garna, zo zei garna, segun zerako ranki nahitzen desun, ba, eta zi jogatu bi da lata, nik ez azte ondo bitxantzen eureka honenak alkarra zipitzi, ze hori ze klub ez da, baina, betzet zestaz, hor beste kilo batzuetan ez da, baina zestaz, betzet. Da, gero horri pas, aldea hondi xe dagoen badaz, bai aurrien da, bai atzien da, alkarra zipitzen mozu, ba, ez da espetakuluk. Espetakulu azkaren joan zen bideu, ba, bizkate parejatu ez da partidu. Eta ni hori ikusi nagoan egin, esan nagoan, ni nore partez, nagoan epiniko horta, betzet. Eta zergatik egingo te dute, marketinga, bizka bat itzegin dadin, torneo horri buruz, elkarrekin jarri dituztela, eta... Bueno, nik galdetu nagoan hori, ja, zer gehitxik hori, eta zaban lehen, ba, ote zan komite bat, o zer bat, pareja eta pitxe banan jokatu biben zelan, da horreta, eta baina hone bakotxa, herri bakotxa, esaten dana, ba, o txapelketa bakotxa, eurek anturatu dago esan, ipini txapelketia, da. Hori izazte bitzatzen, ondo gitxien ipes, nik usten dut bizka parejatu fin dira parejak eta kompetitzen. Ze zuge bitzen mozu Goikoetxea López eta beste pareja ze morala zungo die jokatza, ez da, esaten, honei zena jokatu bitzenik, iruazteko. Hasi da Donostiako finala, Goikoetxeak ateratako saekearekin, Goikoetxeak berak erreboteara eman eskubiz. López jokaldia egingo du lehen da bizikoan. Eskura eman dio Goikoetxeari eta orain azze pelota sartu duen. Baina zera Goikoetxea horre atzera bilurra sustaiz, hori kriston leku kide bat zera botateko eta nire besta bilurra jodagula peloti izteit. Erretza bat bentsa dugu aieko dala atzeko zula, ero ez da izin, hori normala sortzi beratzeko adunar, sartu da bitxu, sartu da peloti. Zera kriston hueku kide bat zine sartzeko hori botateko peloti. Hernándezek atzeratutakoa, oso gertu zuen errebotea Lópezek, eta beldur pixka batekin sartu da. Hogeita hamarrera finala, Goikoetxearen sakea. López. Ederra doa. Horondak ez du sartzerik izan, López. Ondo horre gutia dago, espetzau ez da izan erretza sartzea peloti, baina, ia aukerak aprobetxeten dagoen, pena, baina, etxete horra hurri jartzen dagoen, zerak Forondak aukerak aprobetxeo mi dago. Lopeziaz gabarretze, nik uste dute aukerak duko txuleta, ia aprobetxeten ma dago hori, Forondak. Ia.
Gehiegi zabaldu du pelota kanpora joan zaio. Bigarren tantoa Gorrientzat. Goikoetxea eta Hernández, bikote sendoa oso. Bueno, Foronda eta López, bueno, munduko txapelket iroztxe duke hori. Alkarraz, gure gaurik kontra jokatuan, egin guren da bizion kontra Markinen, finala, da galdi behar dugu. Ezek, que, bikote gogorra da, Europe, Goikoetxeak eta Hernández ebe jokatu biko daue. López. Eskubiz bien tartean jarri nahi, Goikoetxea. Hauso batzuk atzera eginda, Hernándezi laguntzera. Foronda. Azkenean Duke zenarekin gelditu da Hernández, eh? Ba, bai. Ez da ide nundik hori Duke hori etorten dan, eh? Zeku zutate galdetu. Bai, nik irakurri nuen. Kanta orain bai, Forondarena bat eta bi. Ba, beisbolen jokatzen zuen kubanoren bat ba, omen da Hernández, eta orduan kubatarren batek edo Hernández, ba, Duke Hernández zen nura, eta ari ere Duke deitzen hasi, eta nik Hernández izenarekin ezagutu dut kamisetetan, baina ja alde guztietan Duke azaltzen da. Ha, bai, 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 errazoi eguzu, egon zeuge goratu zu bai, beisbolistia zen Duke Hernández, da hori gaitxi, torri da hori bai, ontsi goratzena. Ba, ontsi esatutunak usta da, Foronda, ba, jaukeri eduken egin, aprobetxoan bidea gora horrien, tantu gaitxi, ze sartu gora horrien atzera gotatekotan, ez da ezingo erratza zera ego ikotxia eta Hernándezi, tantu gaitxi. Horren, aukeri eduken egin aurrien, ba, remata hori zela, eta bia ondo gutu entzatzen, da, aprobetxeo. Lopezekin munduko txapelketa irabazi zuela aipatu duzu eta beste sona handiko garaipen bat Iker Forondarena Citrusen buruz burukoa berak irabazi zuela. Ba bai. Hori da ba. Eskaskotan ba bueno, sorpresa izaten da, ezta? Goikoetxea eta beste batzuk ba mano jokatzen dagoenak buruz buruzko jokatzen dagoenak ondo ba baina hori askotan askotan no, bueno, sarri pasten da ba parte ba honena beti irabaziko, ezta? Normalien baina nikude kiniletan orain tantu laburrek izen zaki hartzen moduzu ba aukeri ikutzezu jasteko, nahitxe igual haino nahi zen ez o Kampura bipareta goikok Bina Hemen ez pitzau kostabutit, soa botata baina ez da izten erretza, hemen txuri fontizi joten nagoen beti zabaldu izan da Baskoa peloti. Zemote izan da barru jombide gula baina. Gasteizta, Ramurrez aurre gaur, Foronda eta Hernández. Bat aurrelaria, bestea, atzelaria. Beste biak Gipuzkoarrak dira. Beraz, Bizumaiar eta bi Gasteiztar. Donostiako torneoko finalean. Goikoetxea. López. Utzi. Imanolek, aukera goiko izango du nahi duen egiteko. Txokoan utzi, inor ez da iritsiko. Hirugarrena. Gorrientzat. Uztain bete-betea izan dute. Estatu batuetatik etorretako Miamiko pilotari hauek. Eta ez dakit nola bukatu duten, Felix, partidu dezente jokatuta. Han eta hemen, txispak aguantatu aldie bukaira arte. Bueno, eurek jaingo dago ez da, baina, bueno, momentoz ez da ikusten txartu da bizenik, baina, bueno, bai, nik usten da bizka kantzatu bengo die, azkenengo ba, noso nintzen nire horrekin Markin, ez motrikun, da esaten ozien, karo, iparraldi jokatzen, txapelketi jokatzen, da partidu asko jokatzen da guztela, eta bizkatu ba, nekaute da guztela, baina, bueno, ez dago asko irte, baina bai, nire uste no, ja dezieta, bizkate deskantzu kutsiko dezieta, nongo di. Atxeden askorik ez dute izango, Miamira iritsi eta, hanere, egunero jokatzen hasi beharko baitute. Goikoetxea, orain txokoan edarki utzitakoa, luze, luze.
Orona atzetik abiatu da, baina ez du pelota harrapatzen egizan. Iñaki pe, unako fonto luzietana, hueko gizetu betena. Fonto txik gizet da koste txako gizet antu itxi. Baina, ja, garriken da, ikusi edun, oso ondo jokatuan, tantu pilo bat etxia rematetan, bakotxine badu, ja, pizka gizia rematetan. Lehen koste itxakon rematetik. Beti, poderra daukenez, beti ba, tropieta jokatze ban, beste modu bat hori, hona zide pizkate gizia rematetan da, hori, asko politxeo da, eh? Da postena, ja, hori edadiaz dabe ikeste juteza eta gero urte batzuk, gamendik urte batzuk eta ba, fakultari begatzen azten dani, ba, gisa rematako zuz, eta beste modu bat egin, musiko zu pelotit. Beti zaten dagoen, sekulo ez duzula maitzen ikesten, da ba, beti jungo da ikesten. Hernandez, López, indartsuenaren legea ezarri nahian atzeko kuadroetan, Zumaiako atzelaria, Imanol. Loiko. Jonathan Hernández, eskubiz, oso gora zifuan pelota sartu du. López. Eskubiz berriz. Ondo. Foronda. Duque. Borondaren errebotea. Goikotxeak eskubizare egingo du. Gainetik pasatzen ahalegindu da. Eraman Lopezek. Beste aukera bat. Aurrelari gorriaren zato oso ondo utzi dutxokoan. Gostetari. Lehendabizi lan du. Iaia txik-txakarekin tantoa lortu zuen. Eraman du Lopezek, baina urrengoan ez du barkatu. Azken hiru tantoak. Rematez, lortutakoak izan dira. Eta izin hori peruti erratza eruten, Baina, bueno. Hori etxik ikustena, fonto hau duxena goiko txiak hueko topo eran erratza ebitzena, Ja atzin hueko goizetan beten dago. Deia bindo miretena honi, aukera gizia gutxen dago, amametzeko tantu, Horonda, bai, txapa gainean. Gote, izin daue txapi jo bideola, baina, justu izin da, baina ondo. Mantxo zi joan, txapa ingurura pelota hori, ezkenekien. Gainean edo txapa hotxa entzungo genuen. Gutxigatik, baina ondo utzitakoa izan da. Hiru eta bost, bi tanto bukatu ditu, Horondak berak ere bata biparetaz eta azkeneko hau txokoan, txapaganean utzita. Bai, aprobetxuan bideo horre oportunidea diok ezin daula epaestan. Final aurrekoak, Donostian, joan den igandean, jokatu zituzten. Goikoetxeak eta Hernandezek, Leaskoetxea eta Urtasunen kontra irabazituten, 30 eta 16, eta Forondak eta Lopezek, 30 eta 15, Ormaetxea eta Leoren aurka, zalantzarik gabe, bibikoterik onenak izan dira, Jai Alai zirkuituko hirugarren torneoan, Goikoetxeak orain, txapazpira bota, 4 eta 5. Aukera ona zuen zerbait egiteko. Bai. Osten saiatu da, baina ez du asmatu. Forondaren sakea berdinketaren bila, bera eta Imanol López. Hernandez. López. Goikoetxea. Bera eskubia ikusteko aukera izango dugu errebote horretan. Foronda. Hernandez. Aurreratu egin behar izan du. López. Berriz eskubia sartuko du. Goikoetxeak. Asko behartu du Foronda. 6 eta 4, azte eskubia, Felix.
Bai, oso sendu da hori, mutila hundu xe da eta oso indertzu. Bitik bi. Errero errebotean ipini ditu. Hain errez botatzen abatzera eskuminaz robotin. Aprobetxo hitzen dagoena, datorren velozidadi, moten dago, bertan hartute baino asko erratza botatzen abatzera robotin. Gauta zine, pelotara izan egonek nik ez dut egotik mordu bat indertzuk ezin egin, baina igual hartzen mazdan egon 6-6 kuadrun pelotie asko gatxiago esan atzeko hormaietan, enkambi horreboti zatorren aprobetxete bene beren velozidadit atzera botate, asko atzera botate ben. Baina goikun ez da hori, goikun horke barren dutza. Horrega da trapetan egon lekutik ateko zula botatzen dago. Begira, zer egin duen, hirugarrenean. Eskubia famatzen aritu gara eta hirugarrenean ohiko ez den urtsa handi egin du pelota oso gora atera baitzaio. Bai, ze horrepe beti juten da asko eta juten da emota eta beti hori emota juten zazen izpozu ondo pilotik sartzen zestun edona juten juleike. Nioz ba, eutzi miako pizkat. Urdin entzat, berdintzeko beste aukera bat. Horondaren sakea, Jonathan Hernández. Engotazen da, da luze. López. Hernández. Eikoetxea, Horonda. Ondo. Hernández. Imanol. Goikoetxea. Bien tartean bote egin. Oso ondo aurreratu da López. Goikoetxea, eskubiz. Buruz gain pasan nahi López, baina eta lan erraza. Goikoetxea, bera, mutila hundu xeda bila López, bera, bai, eh? Begira, begira. Zer pelota sartu dagoen, eh? Eta izan da izan dertza. Hori, ez da inondo egindako jokaldia izan, zazpi eta bost. Eta ma bitanto jokatu dituzte, eta hor dituzten mutile hau Jonathan Hernández, oso oso seguru. Bai, ez da izan hori pelota erretza sartzen. Horondak, lehen goikoetxeari gertatu zaio moduan. Txapazpira joan zaio. Bai, oso txarto gotado, eh? Ipareta egiten saiatu da, baina Alferrik, zazpi eta bost, Goikoetxearen sakea. Asko zabaldu da, barrura bertatik, Forondak, Duke Hernández. Imanol. Utsi egin dio Goikoetxeari, oso aurrera joan da pelota eta bostetik mine egiten saiatuko. Iñaki. Foronda. Hernández. No. Goiko. Foronda diatzen gelditu zaio, baina lortu du pelota frontisera eramatea. Goikoetxea. Lopezek atzera. Hernández, eskubiz. Bote handi egin dezala pelota, pentsatu du. Zaiz egoen atzean, López. Oso aurrera joango da. Indar gehiegi eman gabe saiatu da gaizto jartzen Goikoetxea. Jauzi eta guzti, zabalean, baina antxezen, ez zinordea, pelota saskian sartu, zortzi eta bost. Zabaldu egin da Foronda. Bai, eskun eukidu.
Zain honda, pentsatu, xe botata doi la baina, ez da usartu, esku eskun. Eta lehen gogoratu naiz aurreko partiduan aipatu zula Felix Goiko sarea oso goran dagoela, eta hemen buruz buruko partidu bat jokatu zutenean duela urte batzuk, Lopezek home run oitako bat egin zuen. Eta gaur agian saia daitezke ikuskizuna emateko aurrean harrapatutako pelotaren bat. Zagit pelotak hori egiteko modukoak diren, zu jarri dituzu gaur hemen saskien daudenak. Ba, bueno, ba, igur, ez dut uste, larrizi beste ziten, tamaino bat peloti ondu da, baina ja larrizi bada, ez da, espetakulu bombida ona, ez, ja larri dauten danien, ja sake batzu robotera, eta holako gauza gaitzen da, eta ziten politxe, baina, ona horra hurri hartzen badau, igual, alegin dugu da, Foronda, Goikoetxea. Egi eman dio. Foronda. Ai, ai, ai. Egite mario. Bai, bai, bai. Ikusten zen. Bai. Lanak izango zituela iristen. Foronda, Lopezi, agian beste pelotaren bat edo ateratzea komeni zaila esango ziela ematen du. Epailearekin hitz egin baitute. Ni usten da pelota bardina ze jarraitxuko dora. Atxeden hartu dute Forondak eta Lopezek. Goikoetxea eta Duke ere kantxatik kanpora aterako dira. Lehen frontoian sartu garenean Felix bero iruditu zaigu, baina ez tekit eizea jarri duten edo. Nik hemen egonea mintzat ez daukata inbeste dainoko berorik. Bueno, ateak be ireki daue hor beti hemen itzen daue, ez pentsau niek hortena hori kanpoko atia zabaltzen dago nien, korriente formaten da hemen behien da freskoten da. Baina, zu esan duzune, neubi bai, lehenengo sartu nazen nien, bero mota eman, baina on momentu honetan ez da bero ibape. Giro bikaina Donostiako Carmelo Balda pelotalekuan, jai alai zirkuituko, hirugarren torneoko finala ikusteko. Lehen da bizikoa Markinan, Ormaetxeak eta Lopezek irabazi zuten, Mutrikun bigarrena Ormaetxeak eta Irastortzak, eta Donostian Ormaetxeak ez du irabaziko, Goikoetxeak lehendabizikoa lortzeko aukera izan dezake. Iparraldean lortu du torneo bat Lopezekin batera, Pauen ostiralean beste aukera bat izango du. Baina gaur gogo berezia izango du Donostiako hau irabazteko, bere herritik ere etorriko ziren pilotazale batzuk, bere herritarrak Lopezen herritarrak dira. Eta han frontoia espaldiko partez badirudi ari direla egiten, eta datorren urterako Felix Zumaian 54 metroko frontoi bat izango dutela. Bai, hori dinu, ez da, ja martxan da, eta posgarrize da, hainbeste urti da, beste fronto txiki hori ebutabela, eta segidun hasiko zide zaben beste frontoi eitzen, da hainbeste urti bape barik, eta bertako jentiantzako, ba, beti beste leku batzu eta jumbiat entreneta, eta ez da ez zaten erratza. Horako ikusitxe azkenen urti eta urten dagoen pelotari pilu Zumaiko eta onak, ez edozelako onak, oso onak. Ba, penidea zirkuitxe frontoieta, bueno, ja gartu nultako kuko de frontoieta, ba, postena, ia. Ia gauzak hobetze juten din, da. Foronda. Goikoetxea zazpigarri kuadroan. Eskura eman dio Lopezi. Goikoetxeak berak orain txokoan sartu nahi, Foronda. Hernández. López. Goikoetxea. López. Zer, erretz botatzen dagoen atza López, eh? Emoten dagoen pelotea ikutu itzen dagoela eta kriston abiaduri motza. Jonathanek atzeratu, errebotera doa. Foronda, Hernández, pauso batzuk aurrera eginda. Lopez orain jokoz kanpo daukate,
Forondak lan egin behar. Begira, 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 nola joango den pelota hau. Ganetik, ganetik, Aukera Goikoetxearentzat, bertan utziko dio, bertan utziko dio, bertan utziko dio tanto. Bederatzi eta sei, ederra eman dio Hernandezek. Hernandezek, Iaia Fontisera iritsi zen. Pentsau, López Gartua, no? Da sotet, no, ba. Hernández eberape gor joten dago, Esta pelotari bate oso suave bitzen dana, arreke pelotia gor jotza. Bederatzi eta sei, finala hogeita mar tantora da. Ba, betxu, Kuadro baten, Kuadro baten rebotia do. Bai, bai. Sakea gurutzatu Goikoetxeak. Aura. Foronda. Goikoetxearen tanto izango da. Amar eta sei. Esto aukera aprobetxatu Forondak eta Goikoetxea zegoen tokira bota. Salduta utzi du bere burua. Goikoetxeak bipareta markatzea nahikoa izan du bukatzeko. Bai, geldi gatu da bera jase botata doien, eskure torriago. Arri herri zen gatzen da, ia, ze bota biztizo, da, eskure botatzen. Berosia di montza, baina eskure. Hernández oso ondo zegoen aurrean. López eskubiz. Goikoetxea. López. Hernández. Foronda. Larri, larri eraman du. Goikoetxea. Txokoan utzi. Amaika garrena. Hernández ondo ari da. Eta rebotera bidaltzen. Bi aukera on utzi dizkio Goikoetxeari. Eskatorre ikerre lento ebilida, ikusi pelota asko urte bideola, da horrek, horrek aprobitxoa bideo. Bizkate zain, enda, ja, ze bideo pelotik horite, baina, ja, horaz peloti horra, ze bizkate aurretik ibili bidea. Amaika dituzte Goikoetxeak eta Hernandezek sei, Ormaetxeak eta Lópezekin, Donostiako, Carmelo Balda pelotarlekuan gaude, Felix Espillarekin batera. Goikoetxea. Pasa. Luzegia. Goikoren aurrenekoa. Batzutan sake bakarrarekin aritzen dira pasari gabe. Feliz bestetan bi egitea libre eta iparraldean lau egin ditzakete, baina boskarnetik aurrera sake bakarrarekin. Zer deritzuzuk? Ba, saki sartzaiek aukeri guztien, saki bata, hoxe pasna, saki sartzaiek bada, da badaz, mordo batez sartzen dagoenak saki asko, horretzako ondo, saki bata, ba, beti bihurraz, pasaitzeko, motzo atateko, eskura atateko, da, azkenien, azkenien pasatzen dana da, nervioso atatezut, ez duzu guztora jokatzen, ni guztien dut, nori iztez, on. Partidu luzetu itxena bizka, baina zake bide zen bilokula. Zer, oztontzin, askotan espetakuluak entzen guzu. Aurrelari bat asko zaki sartzen dana batetema da. Da ikusten, epintzen guzu, nervioso kontrarizu, ja bagizu. Igual dozena bat zake tanto ilekizune. Da hori ez da espetakulantzako ez da izten oso politxe. Iguzten, beti zake bide zen bilokula, neutzeko. Laburtzeko partidu bai bina. Amabi eta sei. Ipareta ustela egindu Forondak eta alde polita lortu dute gorriek, baina ipagarria. Horain Goikoetxearen urtsa ikusi dugu. Lehen berriro Jonathan Hernandezek zenein ondo bete duenan aurrekaldea. Pelota zail batera iritsi da. Erne dagoela eta beti ondo kolokatuta. Bai.
Hernández oso ondo jokatzen da, eh? Demostra Martinen, bai Gerniken, da ikusi utenen partidu guztietan oso sendo jokatzen, eh? Pelota asko sartzen, atzera botaten, nantzimen tanto batzuk egiten, da... Atzean gelitu zaio botea Forondari, Goikoetxearen bipareta, txapara! Aukera ona ematen zuen, izango zuela Goikoetxeak, sake askura eman baitio Forondak botea eskasa marregin ondoren. Baina... Hortz egin du, Iñakik. Bai, bi jarraian. Gizu Maier apatu ditugu, jokatzen ari direla, beste bi. Munduko pelota batzarrak antolatutako, buruz burukoan ikusiko ditugu. Bata Korta eta bestea Enbil. Rola, Etxeto, eta Txasio. Nahi guren bigarrena, Oietxek izango dira, parte hartuko duten, sei pilotariak. Hernandez ekatzera, Foronda. Gora, aurreneko hutsa orain txegin du, Jonathan Hernandezek. Indertzuei. Bederatzi eta Amabi. Eta Gasteizen batipat atzelariak ari dira. Orain azken bolera honetan ateratzen. Edu Suso, Julen del Rio, Eki. Hiru horiek maila honekoak dira. Hirurak atzelariak. Foronda eta Duke ja oita marretik. Gora doaz, beste hiru horiek oso gazteak dira, hor utxune bat behar bada, egongo da. Baina gora horiek egingo dute eta bestea berriz, konpa, lenguan omenaldia egin zioten Gasteizen. Urte mordoa profesionaletan jokatu ondoren. Barrido, eko txapako da. Ja, mote ban, ja, bentajaz, 6 jama bihundi, lehu tanto. Bi utzin dau Goikok jarraian, da beste bi hon Hernandezek. Amar eta Amabi, ondo etorri zaizkie utxa hauek, Forondari eta Lopezi, gerturatu egin behiz zaizkie, marka gailuan. Forondaren sakea, utziko Goikoetxeak, Hernandez. López, indartxu, otela ezter Goiko. Foronda, gehiago egi jetxidu, Ameiru eta Mar. Utz gehiago egian, Feliz? Bai. Foronda besta ez dut ikusten. Hasieran da tanto poli batzu ditu, baina utze larri ditzen abil. Hori partidoi aurra eruteko hori bine utzkitzien bida. Bestie behin daue, baina batez be Foronda dabil utze larri ditzen. Goikoetxearen sakea, Foronda. Beti gora, errebesez pelota errebotera. Hernández Ikeraman, Zabaldu, López, Zuloa Zabaldu du hor. Paretik kendu egin baizizkio, bi aurrelariak, Hernández. Lópezek, eraman du. Hernández, Foronda. Goikoetxea, López pixkatxe bat atzeratu eta Ameika terditik errebotera erraz pilota.
aurre hartu duena orain Hernández, pelota rebotera. Eso oso fresco ikusten ari gara atzerari Gasteiztarra. Berriro Eskubiz. Oraingoan bote handia egin araztera joan da López. Pasatzea oso zaila da Manol. Toron da. Horre remontan bideu, horre, horre ya... Hora. Amaika garrina, txaloa, Carmelo Baldan. Ikusi berri dugun, tantoan, pelotakada, ikusgarriak izan baitira. Bueno, ondi, utz batzu baina, hone bentzete tanto poli bat jogatu daude, oso, oso ona. Zure bi hilobak ere hor dabiltza. Feliz, Ibon Aldazabal okerrezpanago Segorreko finala iritsi da Egigurenekin, beste final aurrekoa bihar izango da. Eta Aimarrek ere badauka partiduren bat iparraldean. Bai, usten da biziar daukela Donibane Lutxun. Gustora aldabiltza. Bai, gustora hoxe. Gustora hoxeak pelotit, zesta puntit, hasi gustora da biziar. Goiko sartu da Lopezek moztu nahi izan duen pelota horren bidean. Foron da Hernández. Moztutakoa López iritsi. Goiko behire zer egin duen. Eraman hori ere Lopezek. Hernández. Foron da Gora, bai, txapa jodu. Amalau eta amaika Manol Lopezen arresia ere iztea oso zaila da. Haz ez defentsa dauken. Bai, pelotasko sartzen dugu. Pelotasko. Esan, hori erratza sartzen, eh? Baina, barure. Mote bane, moztu imibola Foronda, baina azkenean momentu nipizat aldatu indagoela eta gorri joako. Imanol López, Iñaki Osago ikotxearen zain. Atzeden alditxo bat hartu du. Aurrelari gorriak. Eta pelota batekin edo birekin ari dira, orain arte ez? Ba, momentuz bataz. Bistu dute gustora da bizela biziek jogatzen pelota bataz da. Sake honago ikotxeak. López. Bai goikoide, bai Lopezi... Begira. Zer bipare eta botaz duen goikotxeak. Bizei guztiak pelota bizei, eh? Errebotearen zain gelditu da goikoetxea. Bipare eta azkarra bota eta Foronda... Ezinean gelditu da. Erdiak egin dituzte, goikoetxeak eta Hernandezek. Finala, hogei. Eta hamar tantora da. Foronda, alturarik ez dio eman. Hernandezek errebotera. Goikoetxea, laugarren kuadroan. Ez du asmatu. Ez. Beste aukera bat, boskarrenean orain. López. Gero... Bai, eta tanto. Esku bakarrez eraman duen errebote horrek. Alo sorta. Ekarri du Carmelo Baldara. Zuerte pikin bat ere izango zuen, baina oso zaila zen pelota hori eramatea, eraman duen moduan gainera. Ba, bai. Neiko indau, bakarrik eruti, baina... Begira. Suerte pizkate ukideu eta barrur eta harrimaute. Jo, ikusgarria izan da, eh? Bai. Argazki ateratzeko modukoa. Iker, alegin duda sartza ahir eta baina... Lopezek zorionek eman dizkio lurretik heikitzera zikoala. Berriro alde txoak, horriek, amaseita maika, lehen... Oikoak ez diren
Bina utxe egin dituzte Goikoetxeak eta Dukek eta horri esker hurbildu zaizki aurkariak, baina orain asmatzen hasi dira berriro eta tartetxoa. Zoronda eta López elkarrekin aritu zire Mutrikun. Erraz galdu zuten aurreneko final aurrekoa. Baina hemen final aurrekoa nagusitasunez irabazi zuten. Maiz eta sufritzen ari diren finalean Goikoetxea eta Hernandezen aurka. Hor Goikoetxeak gainetik joan pelota hori sartu nahi izan du saskian, jauzi handi eginda. Baina etzen erraza. Bai, pizkata aikako oker egunda, pizkat. Jo. Bai, normalia errabizak egin sartzeko da baina. Berako pizantza gehi eta min eitsa eskumia zeitzen da eta pizkat aikako oker doila. Forondaren sakea. Goikoetxea. Hernandez utzi. Dukeak atzera. Foronda. Goikoetxea, aurkarian undiren begiratu, moztu. Eta tanto ez batak ez besteak. Indarraren poderioz egindako tantoa izan da azkenekoa, behar bada ez dio berak nahi zuen norabidea eman pelotari. Bai, niko erdire urtotza, baina. Eske velozia imotza pelotia da. Abertan onda, foronda, kutu ipiz tain. Kutu ipiz. Goikoetxea. Pasa. Luzegi aurreneko sakea bigarrena izango du. Iaz Euskal Herria torri baina partida bakarra jokatu zuten Goikoetxeak eta Lópezek. Markinan. Baina urten hilabete oso aritu dira. Pelotaleku batetik bestera. López. Aukera Goikoentzat. Pelota gaiztotzeko Olix egin du. Ondoren errebotea. Olix, ze pelota sartu. Hernandez gurutzatu, oso gaizto doa eta bai, iritsi egin da. Goikoetxeak zer egingo du nahi duena. Hor saiatu da, dozen ardi bat aldiz, baina ez du lortzen. Pelota López eta erreboteren artean sartzea. Orain ere eskure eman dio, eta gero... Barkatu egin dio. Iru barrena, hau ez. Iru bifareta egin behar izan dituzte, tantoa bukatzeko. Elkarri opariak egin ez aritu dira, Goikoetxea eta Foronda. Goikoetxea Feliz Lópezi gainetik pasatzen saiatu da, sarritan, baina ez dakit edo zaila den berez handia delako, edo altura behar nahi duen altura ez duelako topaten, edo... Ba, nik usten dute altura ez dagoan baten. Biurre moten ari, biurre motza atzeko hormi joteko, ero... Da, azken nire, itxu, baina ez jodizela. Baina, bera López oso kompletu da, Hori kanpora, bipareta egitera joan da. Hernandez, amalau eta amazazpi. Horne, itza mangu aurra juteko beratzi amalko adru patetan da, eta besti nintzen zeten dago bakarri bera pasau. Nahi, suabe joten dago, ez dago pasetan. Ze, oboda askotan nahi ze pasau, eta hormi jo, eskure emon baino. Ze, eskure emon eskero, hortik minangizileik eropatzen. Berdinketa bakarra izan dugu orain arte, binakoa.
Geroztik aurretik dabiltza Goikoetxea eta Hernandez, alderik handienak bost tantokoak izan dira. 16 eta 11 eta 12 eta 7, 6koak ere bai. Bai, 12 eta 6 uste nuen. Bai. Arrazoi duzu. Alderik handiena 6 tantokoa, orain erdian dago zuloa. Iritsiko da López. 6. Kuadroan. Hortxe saiatuko da home run egiten. Goiko karrepatu eta bertan utzi du. Polita oso. Hortxe ikusiko dugu. Piske bat aurrera xeago. Ikusten dute lauan indagula eskareko hainkio piskat. Ez da ondo bota, Piskat getxua. Eukidon diuk alturi atzin emoteko, Hara ere begira nondik egin duen, dejadori, Bai. Itxu, hanen zela inki junitxeako bizkat. Hurrengo aukeri dauken egingo du. Horaz peloti horaz momentu honetan igul bai egingo dau, Emezortzi eta amalau. Goxo, utzitako pelota horrek eman dio, 18. Goikoetxeari, 15. Egin nahian orain, Foronda. Bai, egin du. Forondak aprobetxean bide horre pelotok aurri jatzen dagoenak, ara egin du bida rematetan da, bueno, rematetan da ondo, claro. Goikoetxea bera perrebesaz jungo baletze, jorron nahitza letzak urin ibiliko, Bera pe niko beti usaten da uskumi, baina errebesa niko belosia emontza, Mutile etak eta itzela da eta... Indera sobre duke. Ondo sakatu du Forondak, Hernandez. López. Goikoetxeak, barrura. López, 5. Kuadroan. Oh, ederra. Eskubiz, bien tartean pelotari bote handia egin arazi. Hortik minan duzitzen da Lópezek. Hortik minan duzitzen da. Eta Lópezek daukan saskiari buruz, zer diozu, badirudi hor material sintetikoa edo. Ez da niri guztoku, baina, bueno, berako guztora badabil, hori zinezu zertu, baina ez da niri guztoko sintetiko horrek. Urtietan da bize hori aldatzeko zera, baina horrek eutzeko problema bat ikustotena da peloti gatzeko, belosia horretan da bilene pelota bate peloti gatzeko ez da erretza, hola peloti erraz. Eta botateko, eta peloti botateko ez da erretza. Pasa ba López ez dago asko hierten, ze hain erretzko gatzen dago, eskubizekin ez dago asko hierten, baina beste batzuei hierko horaz peloti horaz eskubizeko gatzen. Eskubiz egindako azkeneko hau ere ikusgarri izan da, min egiten ari da López. Eskorremarekin nahaztuta, gaizto zetorkioen pelota Jonathan Hernandez Dukeari. Berdintzeko aukera. Bai. Barri duen gote bene, ja hartu daula karriri egite, ez da be, tanto batera. Pasa. Baina hortzaz pelotiara ez da bize guztora, Gora ezagun, finalaren aurretik, 3. eta 4. postuak bereizteko partida jokatu dutela, eta min hartu duela Diego Beaskoetxeak ezkar txorkatilean. Baina ez dirudi larria denik, abuztuan ere hementxe izango da. Eta oraindik partiduren bat edo beste ikusteko aukera izango dugu. Gernikarra oinez aldageletatik ateratzen ikusi dugu. 15 nazioa zen une honetan, partida 25 zen, eta bertan behera gelditu behar izan du, baina ez dirudi esan bezala
Arazo haundirik izango du Nick Leicester berriro jokatzen hasteko. Hernández. Foronda. Hori ebixerre hilariko zaberap, Gorku ba, onio, berotu, beru da, pelo, hori, ukatillit, ba, ostago horremeste hilarten. Baina, bixerre hilariko zabeixa. Txokoan Hernández egoren eskubiz egindako tantoa, emeretzi garrina, emeretzi eta amazazpi. Baina, importantia da, izotza asko bitxi honen, orkatilean, Lehenengo egun bixi ebentzet, zarri-zarri bitxi. Oso importantia. Jaialai zirkuito honetan ez du suerte askorik izan, Diegok, aurreneko egunean, Markinean, lehen Felix Espiliak esan digu, pelotakada bat eman ziotela. Eta eskerrak, medikoetan armaletan zen, Alberrotarren aita. Garek eman zizkion puntuak eta bere ala egun gutxira jokatzeko moduan izan zen, eta gaur zirkuitoko azkeneko egunean ere, min hartu du. Foronda! Hernández! Oso seguru dabil Hernández, beti, baina horre pelotak ez dizeten errotzak ezartzen. Goikoetxea. Hau ere, hartu du saskian eskubakarrarekin Lopezek. Ezke, pelota bat uzartzitzu. Eskubiz orain, hartzera joan da, Hernández. Foronda. Era mangoikotxeak. Zalkutu? Gota izan daukutu txala baina. Zau, paie ikusite. Hernández, Lopezi, atera egin zaio saskitik. Hogei eta amazazpi. Zizturen bat edo beste, jokaldi eztabaidagarria, honen aurretik. Ezin izan dio Lopezek eutxi, bi eren egin dituzte Goikoetxeak eta Hernándezek, hogei dara matzate, irura dituzte Foronda eta Lopez. Armelo Baldan bertan, Jaia Leifek antolatutako beste jaialdi bat ikusiko dugu aurki. Abuztoren amabian, hemen izango dira. Goikoetxe eta Lopezen azken aurreko partida da aurtengo udan. Euskal Herriko azkenekoa. Horrengoa, azkenekoa, Pauen jokatuko dute bihar. Foronda. Altura eman da. Goikoetxeak, errebote ingurura, López. Goiko. Hernández. Eraman du Forondak, erasoan gorriak. Hori ez du eramaterik izango. Hori ez. Ondo Jonathan. Hogeita bat eta amazazpi. Urdinek ez dute markagailuan aurretik jartzerik lortu. Berdinketa bakarra izan dugu, binakoa eta horren aurretik. Bi eta huts, Goikoetxea eta Hernández aurreratu dira. Donostiako Carmelo Balda jaialai pelotalekuan, zirkuituko hirugarren torneoko finala, Donostiakoa. Eizerdiak guzti eta putzu bat gelditu da. Oskarren kuadroaren parean, gura lehortzera guanda epailetako bat, eta pelotariek saskia askatzeko aprobetsatu dute. Aurki berrogeita amaos minutu beteko dira, finala jokatzen hasi direnetik,
Beraz, luze xamar, jo, dezakela ematen du. Beti gorritxik aurri hartzen daue lau guztanto, baina ez dabe urratu itxen die urdinek, Boten daue apurtu emideu la partidu, baina... Errebotearen zain gelditu da Goikoetxea. Ederra doa. Hernández. Agure bai. Hau tanto izango da. Pelota gaizto asko sartzen ari da hor Hernández. Bai, bai. Eta gero batzera bota batzuk horma bota eta ondo, ondo, ondo. Koska polita. Lortu dute Goikoetxeak eta Duk Hernándezek. Azkeneko hamarrekoan sartu gara. Eta tantoek gero eta garrantzia handiagoa hartzen dute. Ikutu egin du Forondak. Eta 12-6koan izan duten aldea berdindu egin dute orain 23-17koarekin. Goikoetxearen sakea, Forondak errebote garbia botako du. Goikoetxearen zat egokia. Honek ere gauza bera, baina baztertu egingo da. Horma ikutu eta gero atera. Errebesez orain. Hala edo hala eraman du Ikerrek. Eskubiz orain aurkariak mundauden begiratu. Forondari utzi dio Lopezek. 24. Bain bai ematen du, Felix, usten ari dela. Bai. Tantu batera, pantalo dio, hasta behia bostei tanto ze jarraien indago. Sei, 16 eta 18. Ipini dira, baina azkeneko seiak, segidean egin dituzte Goikoetxeak eta Hernándezek. Partido zuen urtasi bilidi, egon dia. No, tanto hoy ya costa y chindí, ya otra lado, otra marra. Voy con el saque a López. Tú la haces, Juan. Bye. Eta Hernándezek. Bila joate erabaki du. Neiko indauzatzi hori. Goiko. Arrastasune. Hernández. Berte txarra izan du hor Forondak. Txokoan duzteko pelota zen eta ustu ikutu du ezker horma Goiko zegoen tokira atera zaio. Bote handia egin Hernándezi. Arazorik ez ala ere. López. Hernández. Foronda zortzian. Goiko. Hortxe du. Hau ere bai, eraman du Lopezek. Jokaldi egin eta tanto, haze tanto egin duen Imanolek. Txapa jodau. Txapa jodau? Bai. Hor esan du aurreko epaiek. Bai, bai. Hemen txaloak entzun ditugu jende artean guk ere. Bitzeko bitxandu azte barru jodagula baina. Errepikapena ikusten dugun. Azteko oso pelota zaila sartu du hor Lopezek. Gapipareta, bai, Goikok mehatzarekin egindako keinua adierazgarria. Bai.
Erne zauden Mendiola eta Jango jaunak. Bost behar dituzte Goikok eta Hernandezek Donostiako torneo irabazteko oso bideratuta daukate. Goikotxea. Iritsiko Alda López, bai. Bai. Beste okera bat izango du Goikok oso aurrean baita ude biak. Ederra doa... Eraman, Korondak. Eainekik, berriro lehengo tokira... Hau... Ez, hau ez. Oso aurrera joan da, pelota batera matera López gero ez du irten bedirik izan, angelitu behar izan du. Eta bere lanak Forondak egin behar izan ditu. Oso pelota zaila eraman du hor. Tokiz aldatu eta gelditu dira biak. Eta berriro errebote inguru horretara. Ez Forondak ez eta Lópezek ez zin pelota hori frontiseratu. Ja, ikun ez da ekibukau, eh? Ikun, betzat, hormi, nahitxe atzeko hormi hori ikutu, betzat, pasau mi da, pa, horre zinutazu amarra o maikera bota eskure hori. Oba da, hormi jotie eskure moti baina. Da, on, pelota biz, jarraian, bitxu, bata arde txitxaka eta bestie atzeko horma. Bero, egiten duen kenua, ikusi diogu Forondari. Bueno, hemen bertonez, eh? Hemen ikusten da zen, mobitzen dan, toaia eta dana. Corriente de verdad. Ordu bete pasada. Final a jokatzen hasi direnetik, baina bukaeratik gertu daudela ematen du. Goikotxearen sakea oso luzea. Bigarren aterako du Zumaiako aurrelariak. López. Goikoetxea. Horon da López. Iker, bi aurrelariak erreboteatzen, azkenean bazertu egintzaio Gasteiztarrari. Gero eta argiagoa dirudi finalak gorrien alde. Eta datorren urterako Felix, abuztu osoa falta zaigu, baina Goikoetxea eta López estatu batuetara joango dira, iaz ia ez zuten jokatu, aurten hilabete jokatu dute, datorren urterako izango alda berririk. Bueno, onga bizta, kusik hau ya... Se pasatzen da, torultako zirkuitu nire harina zit, gauza pilo batein, ia ze lortze hauen. Gero ba izango da, urengo zera izango da, ba, hango fontoiekin izkintan jun, ia lortze hauen pilotarizik eta etorti hona, da depora gehiago eta ikusiko. Gaz, esperantza badauk ez zue pausu gehiago egiteko datorren urtean. Ba, bai, momentuz bai, hori ez da sekuro galtzen. Esperantza beti hori dugu. Da ba, momentu honetan, ba, hogar biz, izketan batzukin, bestekin, ja, gauzak zuzentzen dagoen, da, garrona zipitxe guen, da, ator urtien, ba, beste modu batera preparau txapelketak eta gauzak. Hogeita, zortzigarren tantua, ikaragarri ona izan da, Goikoetxearena, baina partidua erabakita dago eta txalo gutxi entzun dugu. Bi tanto falta zaizkie. Goikoetxeari eta Hernandezi irabazteko. Jonathan. Lópezen bipareta, txapara. Hogeita bederatzi eta mazazpi. Neurketa bukatzea ardugu. Amaike tanto jarraian. Bai. Hamazazpi eta hemezortzi joan dira, aukera bazeukaten hor,
Urdinek gorrie garrapatzeko, baina ez da alakorik gertatu eta handik aurrerako tanko sail duze hori Goikoetxeak eta Hernandezek egin dute. Azkenekoaren bila Goiko, Porondaren bipareta ustela izan da, Kapazkira bota du eta 30 eta 17 amaitu da finala. Final aurrekoetan Felix markagailuak oso argiak izan dira, 15, 16 eta 17, ezin esan emoziorik izan dutenik partiduek. Ba, ez esperantza eduki hau kompetitua izango zide, baina, bueno, hoxe, ez da kirola lantzin behin ekauzta gondo urtetan dabe, beste batzuetan ez, da, espero handun partidu asko gogorra jokatuko bela, baina ikuste izan da, ba, Goikoetxea eta Hernandez oso seguru eta oso ondo jokatzen onda duzela, eta bestik alegin dudi, ba, atrapeta, baina beti tanto batera jun, da usta bezkapa ditzen ziako beste musei tanto, eta azkenien, ba, resulta hori izin da, ez da, ja, usi dugu ez izin dagoela euren kontra iruazit, eta onta zian maitxu da, resulta hori, ez da, onta mar da mazazpi. Eskerrik asko, Felix, orain txaribanak eta hasiko da, bertan behartza dituzte, mila eskerren mandako arribide guztien gatik, eta urren arte, segilanean. Zagui, eskerrik asko. Felix Espilaren hitzak izan dira, eta orain eskuko mikroa hartu, eta frontoian bertan sartuko gara, protagonisten hitzak entzuteko asmoz. Hende asko etorri da gaur, Carmelo Baldara, eta bere ala protagonisten hitzak biltzeko aukera izango dugu, denak ere barrura sartuta daude. Eta laster inguratuko dugu protagonistaren bat. Agintariak eta federazioetako ordezkari guztiak ere ari dira sariben egiteko gerturatzen. Mutrikuko danok bat klubeko aurrak etorri dira. Saskiak eskuan dituztela eta haiek egindako aurkupetik aurrera sartzen ikusiko ditugu pelotariak, irabazleak gerturatzen ari zaizkigu. Lehendabizi Goikori hitz batzuk kendu eta ondoren Hernandezi. Bueno, Iñaki, zorionak. Eskerrik asko. Donostiako torneo honetan ezin esan emozioek izan denik 15, 16 eta gaur 17. Bai, bueno, partidako lasi izatea, ez? Gu gure lan egite etorri gea, bagenekin zein izan gure helburua eta bueno, saiatu gea pelota gatza bota, Imanoleken du ta Forondai lanean ipini ta hori izan da guk egin ber genuna. Zure atzelaria garantia handia da. Bai, argi du, ez? Jonathan oso maila handia du. Urte guztien beekin jokatze eta oso pelotari seguru da. Ta partidua beekin jokatzea, ba oso lasaitasunezko gauza da aurreloi batentzat. Gaur hemen biharro segorren eta ja martxa estatu betuetara, txispaz eta nola dukatu zuen, antzen aldu zuen trote handi hau? Bueno, gehien bat fizikok izaten da, hemen jugatzen deun nian, baina, bueno, pegada ez da toke, ondo sentitu nahiz, da, baina, ba, bueno, hemengo fizikoakin, ba, ber, estatu batutan berriro gure martxa hartzen deun, da, poliki-poliki aurrea atatzen duen temporaldia. Zorionak eta ondo bile. Bale, ezker, gaz. Jonathan Hernandez, duk ere hemen txeda, bueno, Jonathan, toda una garantía, nos decía Iñaki, jugaste con él en Guernica, parecíais imbatibles, después caíste en Marquina, pero sí. No sé si fue un accidente o... No, al final ya sabes, cada frontón es un mundo diferente y cada día es diferente. Al final en Guernica la verdad que jugamos muy bien y le aguanté y la verdad que jugar con Goikoetxea pues es muy fácil, simplemente tienes que aguantar el tanto y él ya se trata, él ya hace su trabajo bien, hace los tantos, rebotea perfecto, entonces hay que dejarle jugar. Te hemos visto muy fresco de pegada. Bueno, la verdad que me he estado preparando bastante antes de venir aquí a Euskadi de vacaciones y al final esos son los resultados, ¿no? Si durante todo el año haces un poquito tu preparación y te preparas un poquito de gimnasio, correr un poco y demás, pues al final estás fresco para los partidos. Antes decíamos que después de Iker Foronda y tú hay un hueco, pero que hay sobre todo algunos tagueros, Edu Suso, Eki, del Río, en Gasteiz, que están pegando fuerte. Sí, la verdad que han salido chavales jóvenes que están jugando bien, que están dándolo. Suso acaba de ir a jugar a Four Piers este año, entonces es cuestión de que vayan pegando el salto, vayan jugando con los profesionales y se desahoguen un poquito y agarren confianza.
Tendrán un maestro en ti con toda la veteranía que estás acumulando. Bueno, maestro, yo no me considero ni maestro, sino yo salgo a jugar, hago mi trabajo, trato de dar el 100% y es eso al final. Jonak. Muchas gracias, eskerrik asko. Jonathan Hernándezen hitzak izan dira, eta bien bitartean hor, saria jasotzen Diego Beaskoetxea eta Urtasun. Bizkaitarrak min hartu du, lehendabiziko partiduan, eta agian horixe galdetuko diogu. Ea zenbaterainoko mina izan dezaken Diegok. Bueno, Diego, suerte txarra, markinan, pelotazo bat hartu zenuen eta gaur berriz orkatilean mina. Bai, suerte txarra, ezta. Bi txapelketa polike jokatzeko eta bueno, ba bizitan ezin zio da maiu. Baten pelotazo bat da gaur ba estropizu egor zaharien kontra, eta, bueno, azurte txarra ez da. Bueno, errepikapena ikusten duzunean, jendeak pentsatu du, zehozer larria izan zenezakela, ez dakit zuze pentsatu duzun? Bueno, momentu emin handuziste, lo que pasa, gero alde geretera joan nazenin, ba, horre joan inazte apurtxu emin, eta, bueno, oine hobeto dugot, da, ez du estopetzean larri zizengo danik. Eraz, laizte kantxera itzultzeko moduan, ez dakit abuztuan zema partidu jokatzeko asmoa daukazun? Abuztuen partidu gitxia hau degotez, eta bueno, ni pentsatute hobeto gorputzitzako, ze bueno, partida asko jokatu guz egongo hien da bueno, a ber tranquilo egoten man. Oke ba, ondo bidi. Zer gasko. Abuztua baino partido gutxixeago jokatuko ditu Diego Beaskoetxeak eta esperantza badauka gainera partidu batera ere ez galtzeko. Min handia sentitu omen du hasieran, baina ez dirudi ez oso larria izango denik. Hirugarren sailkatutako bikotea, Forondak eta Lopezek osatutakoa, gaur 17 tanto eginda gelditu dira. Felix Espilla, Euskadiko Federazioko zestako arduraduna eta Josu Ruiz, Donostiako udaleko zinegotzia saria ematera atera direnak. Eta azkeneko bikotea, txalo gehien entzungo duena. Irabazlek osatutakoa. Iñaki Osa Goikoetxea eta Jonathan Hernández Duque. Patxi Jauregi, Euskal Federazioko presidentea. Eta Donostiako alkatea. Juan Carlos Izagirre txapelak buruan jarri dizkiotenak. Oroigarri bana ere izango dute Zumaiara eta Gasteiza eramateko. Zaialai zirkuitoa, markinan hasi zen. Hango torneoa Ormaetxeak eta Lopezek irabazi zuten. Mutrikun garaileak Ormaetxea eta Irastorza izan ziren. Eta gaur garaipena Goikoetxeak eta Hernándezek lortu dute. Lau bikoteak bata besteren ondoan jarrita daude. Eta dantza honekin emango diogu amaiera gaurko emanaldiarekin.
Bobby, la canción es un dinosaurio. Me estoy hartando un poco de...